Bueno, uste dut partidu oso serioa ingula, ezta? Partidu txar batetik gatoz eta buelti emoten jakingu. Azkeno partidu temporadakoa zaman zen be ondo nahi genuen agurtu gure atletik zale guztizeri, eta bueno, uste dut oso partidu serioa ingula eta 3 puntuak etxin geratzen dire. Claramente Granako partidu nostien gauzak iluna ikusten ziren, ezta? Baina esan genuen gu atletik gara, eta atletik ez dut inoiz besoa bajatzen. Partidura etor gara irabazten, ez dut importa zengo ban beste partiduek, da bueno, suertez favorable geratu daku urro partiduen irabazten bagun irabazten joateko da Europako postuetan egoteko, da bueno, horretara joango gara. Bueno, azkenien urte gogorra izen da, ezta? Fisikoki ja maiatzen gauz, ja nabaritu itzen da, baina bueno, talde oso ona gara, taldien pertsona asko gauze jokatzeko prest, pertsona asko taldekide asko gara eta laguntzeko prest gauz. Orduen esan zuten moduen, azkenin partidua geratzen da. Azkenin partidua eta maitzute eta anamote zu eta ez dut uste arazorik egongo danik. Bueno, bakigu gatxala, azkenin Sevilla eta bere kanpoan oso partidu gatxa, baina bueno, guk berdin plantio dugu. Irabazten joan, ekipoa serio urten eta 3 puntuak ekarri ditxera. Bueno, azkenin delanteru bat entzat beti apostasun bat, ezta? Eskertu afizinari zenbat laguntzezten, zenbat animetazten, eta bueno, lanien segidu. He visto del partido que el equipo ha salido enchufado, ha salido con la mentalidad de ganar y así ha sido. Hemos demostrado que hemos generado mucho y nos vamos muy satisfechos. Bueno, sí que es cierto, la primera parte hemos estado muy bien, la segunda parte al principio hemos tenido algo más el rival también juega y luego hemos solventado bien, hemos metido ese 2-0 y ahí nos ha dado un poco más de calma. Sí, algo he escuchado y nosotros ya pensando en la final que tenemos contra el Sevilla y allí vamos a ir.